Arratsaldeon ikusentzuleok, ongi etorri Interzonako beste programa batera. Gaurkoan programa egitera Tolosara etorri gara. Gaurko programa, entzuten arituko zaten bezala, euskaraz egiten dugu. Gaurko programa oso interesgarria izango da. Musikaz eta soinutaz hitz egingo dugu. Eta horretarako, pertsona batekin gelditu naiz, ezagutu nahi duzue? Akonpainatu. Orain bai, programa barruan murgilduko gara, programa interesgarri eta divertigarria daukagulako aurretik gaur, soinutaz hitz egingo dugu, musikaz baita ere, eta horretarako pertsona batekin gelditu naiz. Zein ote da? Hemen daukat Amaia Diez, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon, ondo? Ba oso ondo, segiro politxe. Bai. Eta oso ondo zeba, Tolosango delako ezta? Horrekan. Esan barra zauko entzun, bestela? Bestela naiz Tolosarra. Hoi da. Oso ondo, baskerrik asko. Bai herriaren ateak irekitzeagatik eta baita gure programan gonbidapena onartzeagatik. Ezer. Amaia, soinuko ikaslea zea, Steven, biok eskola berdinen ikasten deu. Hoi da. Eta ez bakarrik soinuko ikasle eta teknikaria, baizik eta baita abeslari, harmonika jotzaile, gitarra jotzaile eta pixkat dana, ez? Busko pison. Bueno, edo zer. Esate jaten egiten nik. Oso ondo, busko piso da, ikusentzuleke ikusten, edo, pixkat jakiteko da, zuek sortutako talde bat, ez? Hoi da, Steven sortu zen talde bat da, gure klasekon arten, pixkat hasi ginen esaten, jan bat dao, ez dakit nun, Donostin, ez dakit zagunetan, eta esan nun, ni gitarra jotzen, norbaiten nahi dunekin etorri ez dakiz, eta pixkanak hola, historia hori asko interesatzen zait. Ez jarraitu, programan zehar hitz egingo dugu horretaz. Lehenengo, hasiko gea buelta bat ematen hemendik, eta gauza asko nahi ditutik ezagutu soinuko mundua, busko pisotaz, eta lehenengo zutaz. Así que guazen. Venga, guazen. Ondo, baina eseita, lasai, toki polit eta lasai honetan, Amaia. Ja programaren barrualdera sartuko gea, bai. Vale. Nahi zaitugu gehi ezagutu, bai nik, bai ikusentzuleok ere, zeintzan pertsona bezala. Amaia pertsona, hau da, zenbat urte dituzun, nungo azean, zein dira zure afizioak, eta hori nahi dut pixkat kontatzea. Vale. Ni Amaia naiz, Amaia Diaz de Gereñu, hogeita bat urte ditut, oin dela ez asko initutela eta batzutan mendikan konfundituten nintzen. Esan ez duen bezala soinua inez ikasten, Steven. Eta, musika asko gustatzen zait, eta da arrazoietakoa sartu nintzena soinuko departamentun. Ze beti kuriosidade hori emate ziten esaten nula, eta nola ingoa musika? Nik kanta bat entzun, eta esaten nun, nola altzaizu okurritu, olako zerbaititea, edo, egia esan, pelikulatan asko nintzen fijatzen. Baina guain hasi nahi zela, fijatzen hasi nahi, eta kuriosidade emateit guain, eta gero ez da gehiago. Edo, evento baten bi guain beste instrumentu, guain beste gauzakin, ez den eta nola ingo hau. Eta kuriosidadea, eta beti eukiet kuriosidadea, eta hori izan zen arrazoi printzipalena esango nuke. Eta guain ikasten hasi nahi zela, pixkanaka nahi sartzen mundi jontan, eta gero kuriosidade gehiago eta gehiago nahiz ikasten baita. Eta asko haize gustatzen, beti daude gauza batzuk gehiago gustatzen zizkitena beste baino oso kuriosoa eta asko gustatzen zait. Ze interesgarria kontatzen nidazuna. Bakizu beha, kontatzen nahi zinenen, oso identifikatuta sentitu naiz zurekin. Zati, esaten duzu, nola, zuk ikusten zen ditu nahi bidez, ekitaldi, kontzertuk, eta etzekizula ez, ze pasatzen zen hor, halako gauza bat esan diazu. Nei berdin pasatzen zitzaiten, orain arte realizazioko mundukin. Nik ikusten duen telebistan, eta esaten du baina, ze magia mota dauk, kamarak eta ez, plano, eta oso identifikatuta sentitu nahi. Oso ondo. Orduan, Steviko ikaslea, soinuko departamentu hortan sartu zea, musika gustatzen zaizuelako, eta soinuko mundua. Oso ondo. Eta orain arteia dagoeneko, lehenengo kursoa egin duzu, zelan mota egiten ari zea oain, soinuko mundu honetan,
eta zelan mota gustatuko litzaizuke egitea etorkizun batean? Ba, egia esan, guain arte egin dituten lanak pixkat denetikan izan dira. Egin diteu irrati saiok, bueno, laburmetraia, dokumentala, gala baita. Eta egia da, ni guaingoz pixkat moskak ingatu naiz bakit bigarren urtean ingo dugula, baino en vivo dian ikuskizunak eta hola gehiago gustatzaizkit eta oportunitatea daukiet praktiketan hasi nintzela enpresa baten eta guain lanen nahi naizela enpresa hortan. Eta ikustet, bueno, indet batzutan bolo batzuk nonbaiten eta baita naiz lanen hemen antzerki baten eta ikuste ditut antzerkitak asko gustatzaizkit. Orduan, bueno, ingenun Steven baita, mikroteatro bat, Bai. eta asko gustatzaiten eta oportunitatea hori edukita lan egiteko horrekin asko zait motibatzen Steven segitzeko lanen eta ikasten eta hola. Mundiloi asko gustatzen eta egia da, enula espero. Eta horrek ilusioitit baita. Ze igual espero nun sartzeakon gauza batekin motibatza eta horri ustea, eta azkenen izan da, beste gauz bat enula ezer espero. Eta orduan, ba hoi, eta Estibiko proiektukin oso gustuan egia esan, indituten denakin. Iruditzen zait lan polit egin deula, laburmetraia gehien bat, Bai, esan barra dau. Eta oso gustoa. Bai, klaseko kidekin, bai beste departamentukokin, eta dena. Ze garrantzitsua esan duzuna, Bai. jendekin gusto otea, zati azkenen lantaldea askoa da, Bai, bai, soinune nabarmenduko zenduke lan bat dala orokorren, edo bakarkako lan bat, soinuko teknikari hortan. Nik lantalde lantalde gisa esango nun gehien bat, ze, karo, montaje bat inbazunen, ba, depende ze montajean igual bakarka itaukazu, baina gehienak haundik balin badia o lo que sea, lantaldea oso garrantzitsua da. Eta konpaginatzea edo ondo ematea, ez ondo ematea pertsonalki, sino lanen ondo enkajatzea biak oso garrantzitsua da. Eta ez bakoitza bere bola jutea, osea, oso garrantzitsua da. Eta egia da hobeto dela ondo ematea pertsonakin, ez? Bai. Motivazio gehien batizu, baino, igual batzutan ez da kasua, baino nehitzeko pasau gaingoz, espero eta segitzea. Zorte ona. Eta garrantzitsua da, ez? Bai. Anon arte modlatzea, oso ondo. Bueno, galdero gehiago dauzket, baina iruditzen bazazu aldatuko deu lokalizaziotaz, eta gauza gehiago kontatzizkiazu ados. Venga, ba. Bagoazen. Ozen. Oso ondo, baina ni behar nitune hankak pixkat estiratzea. Bai, esan. Bai, ez da? Txoko politia izan, baina bueno, jarraituko deu. Oso ondo, Amaia. Bueno, komentatu diazu lan mota desberdinak egin dituzula, Steven, komentatu duzu, laburmetraia, gala, hainbat proiektu. Gehien bat gustatuko litzaizukela, igual emanaldi, zuzeneko emanaldi gehiagoei, ez? Bai, da. Baina ni galdetu nahi dizut, zatio ni soinu mundunen esan dizuten bezala pixkat pakete naiz. Ordun, ze desberdintasun dau teknikoki, adibidez, laburmetrai baten soinuko departamentu egiten dolan guztie, eta adibidez, gala, ze desberdintasun nagusi daude? Ba, laburmetrai baten adibidez, behar doiana da, bueno, material atletikan, pertiga, diferentea da pixka dena. Pertiga, zeina goi pertigista batek iteu, zea batekin, pertiga batekin eta mikrokainon batekin. Gero, bueno, guk laburmetraien lavalier batzuk hau bezala erabili genitun. Eta hoi dijoa konektatuta grabadora batea. Hortako beste bat behar da, la grabadora, mikrofonista, pertigista, script, departamentu guztietan bezala. Eta berez elektriko bat baita behar izatea, baina guk ez genuen behar izan, ze nola kanponin genuen ez genuen behar izan. Guztira zenbat jende. Hau nizten nabarmentzea oso garrantzitsua dela jendek ez dakilako. Guztira zenbat jende laburmetrai bakar baten atatzeko soinu aldetik. Guk proiektu honetan egia da 5 egon gehala. Gaizki ez balin bat kontatzen ere burun. Baten bat kanpon uzten badin badeu. Bai, bueno. Ez moskeatzea. 5 ez 6 izan geha.
Leila. Baino egia da nik olako proiektu baten realitaten ez dakitzen bat eoteia normalen. Ez dakit hainbeste, bai, gehiago goia zen normalen proiektu honditan jende gehiago egotea. Baino, claro, aparte de grabazioan gero baita da postprodukzio bat. Claro. Departamento guztietan bezala, horiek editatin baia, gure kason banda sonora ingenula, banda sonora bat inbar da. Orduan, horia gauzak aina ditzen goaz. Oain, gala baten adibidez, bueno, ez dago postprodukzioa, bakarrik dago preprodukzioan eta produkzioa. Eta hor da ona da, mikrofonista, elektrikoa baita hor segitzeu. Ja skript ez dago, baina dago monitoretako teknikoa. Eta beste bat dela fo. Fo da, monitore da, eszenari ondo neoteiana, monitoretatik ateatzeian gauza guzik kontrolatzituna. Eta fo da, publikoak entzuteuna kontrolatzeuna. Desberdintasun hori importantea da. Bai. Eta, galankasun streamingeko batzuk baita ontzian. Eta okerrez banago, jazta. Orduan, okerrez baldin badetu lertu, monitorek izango zen gehien bat, eszenario goran dagoenentzako da, abeslarik, artistak, aurkezlek dana dalakoa, eta alegia, fo publikoak jasotzen duena, ez? Edo, behintzet, kasu honetan galako basteroko zean, publiko bezala gradatan dago jenentzako. Hoi da. Desberdintasun hori jakitea interesgarria iruditzen zait. Bai. Eta gero, adibidez, irudin pasatzen zaigu, ez dakitzuei soinun baitare. Zuetzako zer da zailagoa teknikoki, zuzeneko bat edo grabaketa bat? Horria sartzen naiz. Bai, nik uste depende denbora. Vale. Ja da, adibidez labur metraien, zuk oso ondokizu, arazo asko nontziala, soinuko departamentun, materialan aldetikan. Eta galan aldiz, euki genitun arazok denboran gatikan. Orduan dik uste, depende zenba denbora euki proiektu bat iteko, edo bai produkziako bai postprodukziako, hor nik uste aldetiteala pixkatena. Bai, hori nire begikin ikusi nuen, porque ikusentzuleok ez dukete jakingo, baina talde berdin egon ginen lanen lekuz kanpo proiektun. Eta, niretzako hori bat izan zen, ez dut lanek, ez dakitzu berdin esatik ez baina niretzako bai behintzen. Bai. Orduan, oso interesgarria iruditzen zait. Jarraituko deu, eta gauza gehiago kontatzizkiazu, bai? Venga, bazen. Zoragarria Amaia, buelta politia eman deu ja, baina gaindik falta da, programa, eta gaina sakandu nahi dut beste gai baten. Itzein deu soinuko mundutaz pixka bat, proiektutaz, egoera edo proiektu desberdinetan zelan mota tokatu daiken, eta oso interesgarria dituzoi kontatu jazun guztia. Baina, orain nahi desartu, Busko Piso taldetaz gehiago hitz egiteko. Nahi dut hor sartu, jagan, esatetan bezala. Busko Pisoko partaide batzea, eta pixkat etorrizea zazpion representazioan, ez? Gustauko ditzaiguke, beste guztik hemenotea, baina ezin izan dira gaurkoan gurekin egon. Oso ondo, Busko Pison, abestu, harmonika jo, gitarra jo, eta kasi erratza, pasa, ez? Zatio gauza pila tokatu zaizkizu talde hortan mesedez. Bai. Nola da posible? A ber, gauza da, denak un poco polivalentes, zango duna. Ze, june berez gitarra jotzeu eta bestiteu eta galan bateria jozun. Pixkat, dibertsia guztet zaigu. Bai, totalmente. Orduan, norbaiten nahi gauza berea probatu ba, probatzeko. Eta, holaxe pasazan, ni berez gitarra jotzet, ni nire kabuzika zen gitarra jotzen, eta, esan dut, gitarra. Baina, galan, esan zieten, Amaia, kantatu? Eta, jotzeukazu harmonika? Eta ni, harmonika etxen eudan, a praktikarte, jazta. Eta, kantatu igual. Ni izango ziatek harmonika jotaztak joko nuken, ze habilidaden eska, oso ondo. Orduan gauza asko iten dituzu Busko Piso hontan. Busko Piso,
hasieran zeo zer komentatu diguzu, baina Bai. nola hasten da proiektu hau, nola juntatzen zeate, nola esaten duzu, benga, talde batin behar deu, nahi eta, hasiera hori ezagutu. Ba, bida, hasieran, klase guztiko, bueno, busko pisoko eta jende gehiago dago busko pisotik aparte ez, gehatze ginean, ba, zerbait hartzeko, planen bat iteko, lo que sea, eta June, kinera, Bai. esatezun, ba, jan bat daola Donostin, ez dakit, izena aztu zei tabernana, baino taberna baten daola jan bat, eta ba, batzutan juteala jotzea, eta ba, bueno, ba, jan sesion guztietan bezala ez, da zein jun, eta izen eman, eta kantatiteu. Eta esan zuen, jo, ba, ni hiloko naiz, norbaiten nahi du hilo, eta Valerek esan zuen, ba, igual zerbait ite haukau, eta, pues bai, eta hasi ginen hola, eta esan genuen, ba, Hernanin dago lokal bat, alkilatzaukazuna, eta, bueno, alkilatu, ordua hartzezu, eta lokal hau zeizue, eta ben jun ginen, kesi nik, ez dakize, ni bakize, ni kantatu, ni bateria jo, ni bajoa. Eta hola hasi ginen, ba, jotzen kantak, eta esan genuen. Eizu, da, ez dibin baita, Santo Tomas egunen iteuela fake. La fake, oida. Eta apuntatzea gara, eta, venga, ba, bale, pues joazen apuntatzea, eta, zer gatzeo, ba, ez dakit, pues, kanta bilatu, norbaitek igual proposamen babota, probatu, jo, ba, hau ez, ba, beste bat. Eta gero pentsatzen egotegea baita, ze kanta jotza uzkaun, nun denak parte hartzaukaun, o kanta batin batzuk, beste bat batzuk, zazkenen zazpi gea, eta zaila zazpik eszenario berdinen eutea, baina, bueno, aurrekon lortu genuen. Bai. Que si trompeta, trompa, bateria, De todo, bajo, botatzen guitarra, duten, ez? bai. Etxe lehiotik esaten den bezala. Hágase por la ventana, oixe. Bai, totalmente. Bai. Ba, hola, jutara probatzen, eta, ba, azkenen bat atatzegula, venga, pues horrekin aurrea, ensaiatu, eta, bueno, ensaiatan baita, oza, oso ondo pasatzea, oza, klasetik bukatu, jute Hernania, bazkalduena batea, ensaiotan, kesi, ja, orduk pasata gero, ja, bukatu dut denak deskiziatuta, orduan, eso son risas. Entonces, la risa tonta, ez? De cansancio, esaten bezala. Bai, da. Eta bai. Jo, ba, ze polite. Segitzen zait, lehenengo klasekide, ez zineten ezagutzen, klasekide, gero lagun, Bai. eta gero sortzen da, pues, zazpi lagun horien bakoitzak bere habilidadekin, ba, busko piso taldea. Eta kategoria. Osea, nik ikusi zaituztet, bai, La Fakeen ikusi nizun etxetik, galan zuzenen, eta da, alucinante. Osea, nahi jartzen zait, benetan esatu dizute, ilea, tente. Orain arte, zer aipatu nahi zidazun? Ba, ez galan gaina, pues, esan genuela, ze jotze dugu, eta Jorge baita, klaseko bat, esan zuen banik, txeloa jotze, eta esan genuen, guazen bilatza kanta bat txeloakin, adurrek instrumentu berria eta banjoa, eta txeloa eta banjoakin, eta kanta bat aurkitu, eta horrekin aurrea, eta gero, azkeneko momentun baita sartu zen beste kanta bat, eta venga, horrekin aurrea, eta genuen pixkat publiko baita animatu, eta azkenen lortu genuen, osake... Publikoa eta teknikarik, porque ni neon galan, aipatu dezula, ni errealizazioko departamentu non nintzen, galan, gala streamingez emititu zen, eta nigo batzen naiz, zuen abestin ritmoa ikusi, eta metemela 3, metemela 4, ez? Ez oso divertigarri ezan, oso ondo. Jarraituko dugu oinez, eta busko pisotaz gehiaz kontatzen diazu, bai? Guazen. Oso ondo, ba, nik oaintxe bertan kontatu diazu nau, nire ez nekin. Nola sortu zen duten busko piso, eta jo, nahi ematen dit, inbidi sanoa, ikustea, ze ondo moldatzen zeaten zuen artean, ze pozik, zatu ikusik da. Zuk lan bat gusto eken dezunen, lan bat motibatu eken dezunen, notatu eken da, eta ikusleek eta entzulek zuen kasun, nire ustez jasotzen dutela. Eta gu esperienz media, berdine, eike saiatzen geha, lantalde gutxigo geha, baina oso batuta, Bai, oire ikustea. Bai, urrengo asten beteko deu urte bete pantailan, así que, lana eta konstantziak hor dago. Bueno, bidezko piso, jarraitzen deu. Nere galdera da, orain arte, hainbat abesti jo dituzu, galan, Fakeen, eta nere galdera da, abesti horiek
ez diezuerek, hau da, coverrak dira. Coverrak, bai. Orain arte, coverrak bakarrik egiten dituzue, edo zuen abestik propio Ez. jotzen dituzue. Oraingoz coverrak. Mhm. Coverrak, eta nik uste coverrak segituko dugula, ze ez dugu baten baino nahiko lan dauka. Bai. Nahiko lan dauka, bakoitzak bere ikasi bau, eta gero lan talde bat dago baita hor, azkenen, denak konpaginatin bar deu, estruktura bat segi bar deu, baina oraingoz coverrak. Baina, ez duzu deskartatzen, zuen abesti propio kateatzea. Ez dugu inoiz pentsatu. Ah, Osea, ez da inoiz sortez ditzen egia esan. Ez dakit norbaitek iniziatiba gukikon esateko, tal, gozen gure kantakitea, baina oraingoz coverrakin ikusten oso ondo pasatzen dugula. Bueno, entrevista lan taldeek ikusten duenen igual ez, rekapazitazio hortan sartzen zaituzten nik ez, galdera honekin. Galetu bide eta bertze esate guen. A ber, kontako jaztu zesate izuen entrevista ikusi ondoren. Hori da. Zesaten nahi ziren markatu, que gusto moztu indizut eta zer aipatu nahi zen duen, Ez, coverran inguru hontan. ez, ba hoi, nahiko lan dagoelako coverrak egiten ja, beste esfortzu bat kartzeu kanta propioa sortzea. Instrumentala, letra, Ja, bai, lan ugari, bai, ezta? bai. Jesus. Orduan, eta gero grabatu nahi balin badago, lo que sea, bai, lan gehiago gendikan, orduan. Oraingoz coverrak nik uste, ondo gaudela. Kamara horrea jun beharko du, bestela karretera joten zego. Zarautzen antzeko zehose pasatzitzegon, jendeen ondartzan grabatzen, eta itxasoa sartzen zitegon eta esan nion kamarari kontuz. Que te vas palmar. Que te vas palmar, efectivamente. Bueno, coverrak nik beti pasazait, eta naiz pixkat gai hontan inkulto, coverran mundu hontan. Cover bat, sortzezu abesti bat, gustatzen zaizun abesti bat, ez? Nola da prozesu hori zuk bersionatzeko, zuk zure pintzeladak ematizkiozu, berdin jotzezu, nola da prozesu hori? Cover bat hartu, eta zuek talde bezala jo. Ba, nik uste egia esan guk nahi, coverra indeula, hartu kanta, Bai? guk jarri, eta holaxe, dan bezala. Igual tono bat aldatu o lo que sea, ze igual hau txangatik bazizu ematen originalen duen tono berdinen emateko, baina bestela nik usteet, ez dakit, igual estruktura aldetikan aldatu, luzeo gamotxago izateko, o Rudin adibidez ingen hona zan, gehitu publikoak parte hartzeko. Ez dakit, edo zer gauzeit daukazu dira esan cover batekin. O instrumentala gehitu, o kendu, nahizuna itaukazu, baina ez dakit, oia bakoitzan erabakia da nik uste. Jo, ze interesgarria. Azkeneko buelta txiki bat ematen deu, eta programari amaiera eman behar diogu. Bai. Orduan, azkeneko buelta bat, bai? Venga, Venga, bazen. Oso ondo, bai zuri eta bai ikusentzulehoi, programari amaiera eman behar diogu. Amaitu aurretik, ez dakit zehose aipatu nahi guzun, azkeneko dugu detaile bezala. Bueno, egia esan ez dut aipatu, busko pisok beti erabiltzeula zerbait bereizgarria bezala, Bale. dala zerbait urdin emate dugu beti. Bueno, a ber, bai, prakak, aizu, beda, gainea, aizu, beda, A conjunto. busko pisun sartu kantante bezala ez, porque igual flipa goiten duzu, baino, behintzet de extra jarri dekezu. Tantzari bezala, Tiri, feiken bezala. Ai, oso ondo. Osa, que beti urdinez, esan nahi bat dauke edo, sin más? Ah, sin más. Bueno, aizu, politxe, Bai. pitufo bezala, ezta? Jarri dekezu busko piso pitufo. Oso ondo, baina, bueno, eskerrak luzatu, bai zuri, elkarrizketa hain polit, hain gertukoa eitxegatik, interzona saioari ateak irekitzeagatik, ez bakarrik zu baizik eta busko pisoko representazio bezala, Bai. eta baita Experience Media kateari elkarrizketa onartzeagatik. Plazer bat izan da zurekin arratsalde hau izatea, eta espero dut bai profesionalki zu bezala eta busko pison zorte handia izatea, lantzen izatelako, eta oso ondo jundadia. Besarkadatxo bat. Esker, plazerra gure. Zaindu, benetan, eta hau da oso ondo pasa. Falta botako zaituzte. Eta gure entzuleo zer esan? Bueno, urrengo aste artean berriz ere bueltatuko gara, aste artero bezala, 6tan, baino gaina urrengo astekoa azkena, oporrak hartu horretik. Beraz, ez galdu, zaindu astean zehar, eta urrengo astean ikusiko gara. Aio!